Ba, gaur egun osoa eman dugu Tolosan, eta bueno, gure partetik behintzat saiatu gara goizetik ja udaletxean olatzekin, alkatearekin da taldearekin pixkat Tolosako errealitatea ezagutzen dauzketen erronka nagusiak. Oso inpresio ona jaso dugu, guk uste dugu ba, Tolosan bizikalidadaren ikuspegitik urratxo oso importanteak egin direla, baina edozen kasotan nik uste dut garbi dagoela aspektu ekonomikoek hartu dutela kezka nagusia udaletxearen partetik. Eta hor, ba, bai mankomunidadek berak, Tolosaldeakoak, erronka badukate, batik bat euren enpresen lehiakortasunaren ikuspegitik, ba, plan estrategiko badukate martxan, eta guk hor gure babesa eskainiko diogu, uste dugulako, ba, bailara honek eta herri honek ezinbestekoa dutela apustu ekonomikoa benetan serio hartzea. Eta horregatik, ideak ongi ez edukitzea, apustuak garbi edukitzea, eta hemendik aurrera egin behar diren guztiak, elkarren artean, baina modu oso definitxuan egitea, ba, guretzako ezinbesteko izango da. Hortarako, gu elkarlanerako guztiz prest.